badakigu ateak zabaltzen, baita hormarik sendoenetan ere. Horrelako ateak zabaltzeko lan asko egin behar da. Eta Arrasaten badakigu lan egiten. Lantokietako lan horretan ere bai, baina elkarlana sustatzen dutenetan ere bai. Euskararen aldeko lanetan esate baterako. Gure historia aberatsean erakutsi dugu lan egiteaz gainera badakigula gozatzen aisialdiaz, lagun arteaz, musikaz, naturaz eta kirolaz. Badakigu suak eztitzen eta dragoiak mantsotzen. Badakigu eskuzabalak izaten eta kanpotik datozenei ateak zabaltzen. Badakigu asmatu gabeko egiturak eraikitzen eta herriaren zerbitzura jartzen. Badakigu mondragoe izaten eta Arrasate bihurtzen. Badakigu beste herriekin eta munduko kideekin elkarlana sustatzen. Harro egoteko moduko herri bat daukagu. Eta itxurazko herri polit bat baino, nahiago dugu barrutik bizigarria den herri ireki bat. Baditugu portaloia eta bestelako ate historikoak, baina guretzat, batez ere, herritarrak harremanetan jartzeko pasabideak dira. Izan ere, Arrasate diogunean, ez da toki bat aipatzen duguna, herritarrok osatzen dugun komunitatea baino. Gure herria etxe izatea nahi dugu, eta teilatu bat jartzea guztiak babesten dituena. Eta hormak ere bai, bertan gure egitasmo guztiak eraikitzeko. Elkarteak, hezkuntza zentroak, kirol klubak, adinekoen egoitzak, establezimenduak, enpresak, era horretan Arrasatear aurren, gazteen helduen eta adinekoen etorkizunari ate berriak zabaltzeko. Arrasaten, aitzindariak izan gara askotan, ez harrokeriagatik. Herritarren ametsak gauzatzeko modu bakarra zelako baino. Eta beti taldean egin dugu. Gure arbasoak burdina lantzen hasi zirenetik, kooperatiba eta ekimen berriak sortzen jarri ginen arte. Bihar ere egin beharko dugu. Etengabe berrasmatu beharko baitugu gure herria. Arrasatear diren eta izan nahi duten guztientzako ateak zabaltzeko. Halaxe jarraitu nahi dugu Arrasaten, ate berriak zabalduz.